Lotxe eta lotxen egunerokoa. Kaixo lagunok, ase abentura gaurkoan. Beka bat eman didate eta zer ikasien abaki behar dut. Horretarako potxek lanbide desberdinak probatzeko esan dit. Eta gaurkoan hilea painketa lanetan aritu naiz. Ai ama izaskun, ideia bat eman didazu. Badakit zer egin nahi dudan, hilea painketa. Hilea painketa? Bai! Lanbidea ikasteko hilea paindegi batera joan gara. Eta gauza pila bat ikasi ditut. Ea, Los, zato, aldameneko gela irakutsiko dizu. Lotx, itxaron begira, bezero bat, hau da zure aukera. Bai zera, oraindik ez nago prestatuta. Gauza asko ditut ikasteko. Bueno, ezin da inzaila izan. Ni lotxen bezeroa ez da pentsatu ere. Idaskun egin diona ikusita gero hobe dut lotxen handik urrun mantendu. Esango nuke aldrebestuta zabiltzala, Lotx? Ia lehortzea azken lana izaten da. Lehenengo, indagaia eman behar didazu. Izaskun utzi profesionalei lan egiten. Tira, izaskuni egindako orrazkera berria ez da nitxuzia. Ez dela ikusi zuk zeuk, betiko lekuan, makusin. Potxe eta Lotx, ikusi, makusin.